Proiektu honek, lau proiektu hauetatik, bateke merkiena 60 milioitakoa da, garestiena 145 milioiko proiektu bada, eta bueno, honek ekartzen duen proiektu txarro honek ekarriko dauena bai da lurren afekzioa, ingurumena ikutzen du, desjabetzapenak egongo dira, lur mugimenduak egongo dira, eta guzti hau ulertzen dugu izan behar dela bi udalerriekin batera hartutako erabaki bat, ezta? Patxadas eta Sosegus hartu behar den erabaki bat dela, uste dugu danon adostasun ahalik eta handixenekin hartu beharko litzakeen erabaki bat dela, teknikoki oso importantia izango da proiektu bat izango delako, ezta? Eta bi udalerriek ez dugu ezer jakin, orduan bueno, apurtxo bat esatera gatoz prest gauzela entzuteko eta informazioa jasotzeko. Bai, hori da, batu gara gaur hori azpimarratzeko, ezta? Gure bi udaletxietako atiak zabalik edoko guzela, bi aldundietako teknikariak batzeko, mahai inguru baten jartzeko, eta benetan teknikari hauek azterlanen inguruko edukixak eta detaileak ganoraz azaldu daizkue zela, eragin handia izango da delako gure bi herrixongan, mugikortasunean, kontu guztionen inguruan, eta iruditzen jakula, erabaki zaizen bidala patxadas hartzekoa, lasai hartzekoa, eta eragina ahalik eta txikixena izan daitela, eta kalte ahalik eta txikixena izan daitela. Orduan, gure lankidetza eta elkarlana adierazteko gauz hemen, herritarra dauzelako honen atzien, gure auzoak dauzelako honen atzien, eta bueno, txostenak eura baloratzeko prest gauz gu gure barne teknikarizekin bebai, eta lankidetza, azpimarratu nahi dugu, eta mesedez eskatzen dugu informazioa baina arte jaso ez duguna.